Badirudi beroak atseden hartuko duela. Eta guk behintzat ez diogu asteburuari atsedenik emango. Adi eskualdeko agenda titularrei. Asteburu osoan zehar, Laudion herrien kultura jaia, ikuskizunak, dantzak, kontzertuak eta gehiago. Arrankudiaga Nuntxueta eta Jentileak erakusketa eta Artziniegan bigarren eskuko azoka. Larun batean Orozkon, azoka, abereak eta San Fermin txapelketako pilota partidak. Laudion bizita gidatuak. Hemen faktorian herri mugimenduentzako tailerra. Eta Sorgin tabernan musika elektronikoa. Maroñon 71ean jaiotako kintoen jaia. Amurrion Zaraube emakumezko saskibaloi taldearen Final Fourra eta jaia eta Aiarafest musika jaialdia. Igandean Amurrion Juan de Aranoa arte eskolaren erakusketa. Laudion San Roque bandaren kontzertua eta Arrainoko Orkidea basatiak 3. jardunaldia. Artzinegan Aiaraldea zikloturista lehenengo martxa. Plan interesgarri hauekin eta freskotasunarekin asteburu ederra dugu aurretik. Gozatu!